Nik uste dut gazteen artean danetarik dagoela, ikerketak adierazten duten bezala, batzuk eredu berriak proposatzen, beste batzuk ez dute ondo ulertzen berdintasunaren alde lan egin beharra, zeren eta berdintasuna lortu dugularen sensazioa daukate, berdintasun formalean hasi direlako, baina gero igual lan mundura sartzen direnean ordun konturatzen dira berdintasunezak hor daudela, ezta. Honek adierazten du lanean jarraitu behar dugula gazteekin, nire ustez eurek dira itxaropena, adibidez beldurbarik programari esker ikusten ari gara aldaketarako eragile bihurtzen ari diren eta diren gazte asko, baina hau esan da, nik esango nuke gazteak direla bizi garen gizarte honen ispilua. Osea, eurek elikatzen dira, helduek bidalitako mezuekin edo sozializaziorako arlo desberdinetatik bidalitako mezu hoiekin. Beraz, nik uste dut, hausnarketa sakon bat egin behar dugula, eta pentsatu zen motatako mezuak luzatzen ari garen gaztei, badinot arlo desberdin horietatik, familiatik, edabidetatik, eskoletatik, zeren eta horretaz elikatzen dira. Eta azken finean, euren jarrerak ez badiran egokiak, nonbaiten ikasita eta ikusita dauki ez da. Orduan, horrezegatik beti esaten dugu, hau danon ardura dala, eta danori dagokigula berdintasunaren alde lan egitea, ez?